Loteria garbia. Eta loteria garbia, hemen dago ditu aktoreak eneko txalobero bat, orain bai. Maitane. Eta Brisa. Atzo, mutilagunarekin geratu nintzen eta atzo mutilaguna batekin geratu nintzen, nire mutilagunarekin geratu nintzen eta Donostira eraman nintzen. Loteria tokatu zaigu! Loteria tokatu zaigu! Loteria tokatu zaigu! Nola loteria tokatu zaigula? Ez, loteria tokatu zaigula! Igual bai. Egia da, egia berdaderoa. Eta non daukazu? Bat seguir bozazpi berria euro. Bat seguir bozazpi berria euro. Baina ez arekik emerik beste batzen loteria. Loteria tokatu zaigula! Eta non dago loteria musu bat nahi dira. Bai, nintzen. Venga, atera, porque ¿por qué tiene que dar la usted en el seco? Vengo malo dara, etxoi, tío. Loteri ikusten bezala, loteri bila dira. Eneko, non daukazu hiruron artean erositako loteria. Zerra eta zerro, eskrolatu duzera, non dago? Baina zututua zauden, non duzu loteria. Non duzu burua. Ba, gaur hemen, baina etzo jasabet parrandan atera gintzen, eta euskal honen kanburua. Eta berreskoratu daiteke. Ba, ez dakit, guazen begiratzera. Ba, espero dut jakitea zen eneko la con la receta de Brisa. Bultza, neko hori guazen. Beran, prest, hori aurkeztuko zaitu zetetan, ezautzen aldituzu, torri ona. Bueno, bera, iratxe, txalobero bat. Paula Ramarri. Eta Ider. Guazen sartzera, ikustaran barreko giratuko du. Vale. Agotza duzu? Bai, bat daukazue, txaketa beste kolore batean. Ez, kolore bakarra. Baina zertak akamo gordo da hau. Aizu, basodeko promeserik aldera. Banoa. Barkatu, hau zen produzian ditzen zain. Oso ondo, bekia bizkeratzen egiten dizu. Egizu gazko, ez egin gode. Ja? Zer gertatuak neska? Jotia, ez nahizen da zetak ametez itzutiko. Lasai neska. Vale, oso txalobero. Hemen ikusten dituzuenak denak fikzioa dira, Ez dira beretan egin behar, bale? Antzerki bat da, ez da beretan. Prest daudenean aurkeztuko dizkizera aktoreak. Gaixoa, gure bosgarren esketxa, A ver, falta zaigu aktore bat, bere ordez, txalobero bat, omendia zena ez, Maitane bere ordez. Agurri bat! Rubén, Sadureira, Ayala Rodríguez, orain jarri zaitezkete. Zarismoa amaitu zenean Errusian aldaketak egin hasi ziren. Izitu zaitezte mesedez. Izitu zaitezte mesedez. Izitu zaitezte beko. Ez gara iziduko. Izitu zaitezte. Soilukatu. Tambor. Ondo zorako. Eta, hori dira. Ze ordu osorako, egun osorako ez, aste osorako. Aste osorako bakarrik, hilabete osorako. Ez, hobeto trimestre osorako ez ditezela etorri.
Ez, mentirako. Egingo kanporatu egingo ditugu mentirako. Zer edenki egongo naizen hemen irakaslik gabe periodikoa irakurtzen eta lanik egin gabe. Zehazpergarria izan behar duen beste institutu batean lan egitea. Ni hurrengo kurtsoan berriz altzea. Jupi. Jupi. Aurrera. Kanpora. Kanpora. Berdina. Eta orain, bukaerako frasea zukuria. Eskerra. Zendusto, xalo bero bat, amaren bihotza, bale? Amaren bihotza. Amaren bihotza. Hemen ditugu, gure aktoreak. Erik, xalo bero bat. Bai osakidetza. Bai osakidetza dale, bai zaidazu bai. Ama gaitxorik daukat. Ama gaitxorik daukazu eta zer dauka ba? Ez dakit. Mediku bat entortzeko, mesedez. Bale, bilatuko dugu mediku bat, baina oso larria da, edo... Bai, oso larria da. Bale, bueno, bilatuko izu, zer bide daukazu? Altza pasalekua 53. Bale, oso ondo. Horretxe bilatuko dugu mediku bat. Bai. Zuk zateko lekura. Eskerrik asko, agur. Zorregatik, agur. Zer esan dizu? Horrein etorriko direla, ez da ez zer izango da. Medikoa etortzen da. Kaixo Matilda, zer mogu zaude? Hemen zenago, ez duetazko jarri naiz, ito behar dut. Lazak, ea ikusi dezagun. Medikoak aztertu egiten du, baina duda handiak ditu eta hobeto aztertu nahiko luke. Baina horretarako ospitalera eraman beharko litzateke, antreska hobeak daude. Beraz, ambulantzia ere dituko diogu, bat ambulantzia. Ambulantzia Hospitalean azterketa egin diote eta mediko jaunak garbi dauka diagnostikoa. Proba guztiak begiratu ditut eta... Sofalofio gastrofobiko daukazeko. Zogaitz zara, sentitzen duri. Zer esan duzu, Zofalon, supercalifragilisticoespialidoso, si lo dices rápido puede sonar lioso. Barkatu, ez da, ustoak daude, egiten inauteriak eta beti dantzatzen eta horrela, barkatu. Hilko naiz? Bai, oso zaude. Oso minutu barroko hilko zara. 2 minutu horietan nire gaberekin egon zaikortuko. No me sale. Ara, maitea, nil baino lehen amuletoa eman nahi zuten. Baina zer da hau, nondik dator, zertarako balio duen. Ama! Institutuan. Euskera amar. Paula Agudo, ingelesa bikain. Paula Agudo, matematika bikain. Ulertu dut ama zertarako balio duen amuleto honek. Zure bihotza, gaitza zegoen baino, eskerrik asko.